Egunon danori, gaur nator ipuin laburtu bategaz, eta deitzen da trenean joan eta prakak galdu. Amen doa. Txo, zer dok? Ondino ez dok entzun? Zer entzun edo? Josemari bi lehengo egunean gertaturikoa? Josemari okoste, lehengoan eskondu zuan ari? Areri bera izi? Nik neuk etxakeak ezer. Bizentak eta etxuak ezer aitatu ala. Nik entzunok hori bintzat, ez da baizin misilean eukitekoa. Jakengarria orduan, jakengarria eta barregarria motil. Praka galduta etorre izuan bere esti alditi. Ez dut izango. Alantza izan behar jok, trenean etorrera galdu egioa zan, handea gori bezango dokik. Gozura deritzakala. Bakipa, praka galdutia be horratino. Entzun eidak, lagero esango deustak egian dituan entzat. Bakik, ez dok, lengo astelenean mari kontzegaz eskondu zuana, bai, ikusi nioa zan Elizatik urtetera. Ba, martitzen goizean urten joan euren estialdi egitera. Madrilera edo joan zua zen. Estialdi ona izan zuen, antza. Mari kontz eta Jose Mari bintza posik ietor zan etxerantza. Trenez, seguru. Ta, orain nazten duza bako media. Jose Mari, urun zorro baten ondoan jesarrita ietorren. Ta urunak badakipa trenaren antzagaz praka guztia zuri-zuririk itxi jotua zan. Jose Mariakina esoan praka loiakaz bere herrira helduko. Zer egin joan, komunera joan zuan. Prakak erantzi joa zan eta urunak endukeran tarrataden bat eginda jantzi ezin? Ez mutil ez, hori baino jakin garria hori. Atara joa zan prakok lehiotik kanpora. Hasi joan eurek astin duten eta sinistiko deustak gitzien usten joanean ezako zapa zuaitzadar batetik ingilizka geratuten prakok. Ez tok izango. Dinauten ez mutil, dinauten ez. Tan dino, baltzen antzuteko hago. Baltza goreko dino, baliteko kala. Euk izango dok, ordularen bat komunean. Bajeroan ba, badakipa, Andrea Larri esertzarri gertutu jakonen. Joan jakoan, da etxo ba bere Jose Mari praka barik aurkitutzen, konorte bari jauzi esuanean. Matraia gorri-gorriz egin joan irabira bat trenean zehar gabardina baten bila, gabardinaren bat bilatu arte. Eroan eutzen Jose Mariri, lagurezkon barrio prest jako gauzunak urrengo estazioan jetzi, da praka barri batzu non ondik zuzenduteko. Heldu zua zen ezta senyora, azizua zen trenetik jetziten, Mari kontxe aurretik zala badazpanan be. Baina ezkeieratik jetzik eran, gabardinak egal bat hartuta, etxau ba Jose Mari dindilizka geratuten, ene mutilek, bizinok ikusten geratuko zuan ez da zinoko gizaldera, ez zuan gitzia horako be. Azken makala eskon barriok eurek estialdiri emon jotzena, kenduko jako esan zati baterako ibilgureak, bai etzuzte joat, tabakit zer, urrengo ibilaldirako badazpadan be praka pare bi eroango joak esela esan eiok. Jose Marik, barre algarak amaitu den peruk eta Juanitok iluntzatako automautua. Alkarren zer esan barre garriok apur bai antzi eta errotu ebezala, apur bat, ez gauzan dirik. Guztia bantzina ez dela Euskal Herrian jasorikoa data. Nongo parajean badazpadan behin osatera. Baten baten, minen baten moteko be.